Balearen bertsoak abestiaren hutsuneak beteko ditugu orain. Horretarako, pentagramaz pentagrama entzungo dugu kanta. Baina erne, aurreko pentagramako azken kortxeatik hasita. Anakusan hasiko da esaldia beti. Pentagrama bakoitza 3 aldiz entzungo dugu. Beti bezala. Eta bukaeran, kanta osua, goitik bera, behin. Belarriak prest, gero arte orduan.
Hauxe, harrapatu beharreko kanta. Dena bete duzue? Badakit baietz. Ariketa zuzentzeko, hemen azpian dakazute, zuzenketa jeisteko lotura. Notak zuzendu eta abestera.